Foro sozialaren gomendioak, bakea bultzatzeko foro sozialaren gomendioak publiko egin dira pasaden aste honetan eta sortuk irakurketa positiboa egiten du gomendio horien inguruan. Oro har, erreferentzia baliagarria dira bake bidea sustatzeko, normalizazio prozesua sustatzeko eta aurrera egin dezan. Eta zentzu horretan sortuk esan nahi du, ariketa hortan parte hartuko duela borondate irekiz, erabateko borondatearekin eta jakina bere planteamendu propioa agertu aldera. Agerian denez ez duelako ehunean konpartitzen gomendio horien edukia, baina bere posizio propiotik ariketa horretan egongo dela sortu oso garbi utzi nahi dugu. Eta horrekin batera, modu berean, modu guztiz positiboan boloratu nahi dugu Euskal Preso Politikoen kolektiboaren iragarpena esaten gomendio horiek aztertzera doazela eta horren ondorioz erabakiak hartzera joango direla. Gure ustez, honek behin berriro ere argi uzten du preso politikoen kolektiboak aktibo izan nahi duela, bake bidean, hor berebiziko papera jokatzera deituta dagoela, eta beraz, zentzu horretan uste dugu momentu dela eztabaida hori eta hausnarketa hori erraztu aldera presoak Euskal Herriko espetxeetan biltzeko ahalik eta laizterren posible izan dezaten eztabaida hori baldintza honetan eman ahal izatea eta jakina posible izan dezaten ere bai Euskal eragile politiko eta sozialekiko interlokuzioa mantentzea. Hori guztiz beharrezkoa da, hori ongi egin ahal izateko eta sortutik exigentzia hori planteatzeko garaia dela uste dugu.